nahi dena da, ba, bueno, ba, aprobetxatu zen, ba, basurako arrantza ontzilatze zena, ba, gaur egun, ba, bon, arrantza beste zer nolako arrantza mota bat, ba, garatzeko. Gaur egun Mater Museoa, ba, pixka bat itxas ondarea, ba, zabaltzeko eta baita ere, bueno, kontserbaziorako lanean ari da eta ba, bueno, ba, proiektu hau ba hortan kokatzen da. Ikusten ez duguna, ba, pentsatzen dugu ez dagoela, baina benetan arazo larria, ba, bada, itsasondakinen asuntua eta Mater Museoak, ba, nahi duena da pixka bat kontzientzia hartzea, guztiari. Musiko kidea naizenez, hemenko Bizkaiko musiko kidea eta orduan ba Mater Museoarekin konbenio bat jarri dugu egin dugu, ba batez ba ekintza ezberdinak egiteko eta haietako ekintza bat hau da, ez da, ba hondarrak eta gozan badago bastante biltzeko ala? Bastante badago la biltzeko. Uste dugu baietz, orain ikusiko dugu, baina uste dugu baietz asko dagoela, ez da? Itxasoa, ba, bueno, Mater guztietatik jartzen duen arrela. Gutatzen dugu dana, eta itxasura, dana itxasura da gehiena. Gol! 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 Levanta eso, cabrón! Ay, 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 cobra, cobra, cobra! Más aquí pone a pillar. Tú hagas el barco, ya te está ahí.